Grabatzen ari garen unean arratsaldeko 7:08 minutu igaro diren honetan, Lasoren aurka Ligaxkako lehen norgehiagoka galduta, Zabaletari Eibarren erraz irabazita, Darioren aurka norgehiagoka erabakigarrian majo sufrituta, Artolari Atano hirugarrenean jokatutako final erdian erakustaldiarekin irabazita, eta gaur Unai Lasori finalean Bilbon nagusitasunez irabazita, Jokin Altunak bere ibilbideko hirugarren buruzburuko txapela eskuratu du. Ikeragarria da amezketarra egiten ari dena, historia idazten ari da, bere urrezko liburu horretan beste kapitulu liuragarri bat idatzi du gaurkoan Bilboko Bizkaia pilotalekuan, eta norgehiagokaren analisia egingo dugu. Gogoratu behar da, Jokin Altunak batetik Iñaki Artolaren aurka esan dugun bezala Atano hirugarrenean irabazi egin zuela finalerdia, Unai Lasok berriz Javi Zabala garaitu zuen Iruñeko Labrit pilotalekuan, biak ala biak sasoi betean iritsi dira gaurko final handi honetara, baina kasu honetan Gipuzkoarrak Nafarra hankapean eduki du norgehiagoka osoan zehar. Bat eta huts aurreratu da Unai Laso, baina hortikan aurrera 19. tantora arte Jokin Altunak 19 eta hutseko partziala egin du. Benetan ikusgarria izan da, inor gutxik egitekoa, inor gutxiren eskuetan dagoen zerbait, eta non egon dira gakoak, lehenik eta behin sakean, 3 sake jarraian oso pozoitsuak atera dizkio, oso ongi sartu dizkio ezker horman, eta gero hortikan aurrera Unai Laso oso azkar irten da norgehiagokatik. Jokin Altunak hori ikusi du eta sakea nahastu egin dio, batzuetan motz sakatzen zion, beste batzuetan luzexeago, eta beste behin ere Jokin Altunak erakutsi du kalitatea eta teknika ez ezik mentalki ze pilotari lehiakorraren. Ikusgarria da mutil honek daukan burua, edozein norgehiagokari, edozein testu ingururi aurre egiteko modukoa, eta gaurkoan beste behin ere hori erakutsi du. Partidatik oso azkar atera du Unai Laso, eta ezer gutxi dago norgehiagokaren inguruan esateko. Unai Lasokor 19 eta bateko horretan nik uste zera bat eduki duela, beldur handi xamar bat, 18 edo 17 tantoan, orain ez dut ongi oroitzen, baina medikuaren gana joan behar izan du Bizkar eta Gerediaingo aurrelariak, baina nik uste egia da kolpe bat hartu duela, horre eskumuturrean partida oso hasieran, eta horrek noski baldintzatzen du, ez da itzakia, baina baldintzatzen du, norgehiagokan zehar, eta Jokinek ere hori ikusi du, ongi ikusi ere, eta horren ondorioz beldur horrengatik edo medikuarenera joan da, 19 eta bateko horretan jada denek ere pentsatzen genuen, okerrena edo 22 eta bateko markagailu erabat auskor horrekin amaituko otezen norgehiagoka, azkenerako 5 ere egin ahal izan ditu, ez du esan emaitza, baina 22 eta 5 irabazi du Altunak, kasu honetan bera zen favorito gainera, baina ez hainbesteko aldearekin, eta hortxe egon da gakoa. Jokin Altunak oso ongi jakindu saketik hasita bere kartak nola jokatu, partida osoan zehar erabateko konzentrazioa mantendu du amezketarrak, erakutsi du mentalki ze pilotari indartsua den, beste edozeinek behar bada 15 eta bat, 16 eta bat egin ostean besteak aurkariak 5 bat tanto edo egingo zizkion, eta hor zalantzak edo sortu, honi ez, honek jarraitu du partidan erabat sartuta, ongi sakatzen, piloteoan bigarren pilotakada hori alik eta gaiztoen ipintzen, eta hortxe egon da partidaren gakoa. Unai Laso oso azkar irten da, esan dugun bezala, eta Jokinek hori egitea lortu du. Unai gainera apenas izan du aukerarik, tantoak
dominatzeko, 3-4 aldiz edo kontatu dut 19 arte joan denean Jokin piloteoan nagusitasun nabarmena edo hartzeko aukera izan duela, momentu batean ere oso lotuta aritu da jada aldea hortxe zegoen, partidatik irten da eta horren noski giharretan eta muskuluetan eta loturak ekarri hori ditu, eta benetan final ikusgarria egin du Jokin Altunak. Unai Laso ez da bat ere ongi ibili, ez da bere maila onenera hurbildu ere egin, azkenerako 5 tantu egin dituenerako gaitzerdi, baina Jokinek beste behin ere esango dugu erakustaldia eman du gaurkoan. Eta askotan esaten da, naiz eta irabazle bat egon eta irabazleataz gogoratu, nik uste galtzaileataz ere gogoratu behar dela, eta naiz eta gaurkoan partida galdu Unai Lasoren txapelketa azpimarratzea ere gustatuko litzaidake. Izan ere, etzen bat ere baldintza errezetan iritsi, udan oinaze ikeragarriak pasa behar izan ditu, apenas jokatu zuen partidarik, txapelketako partidan itzuli zen, pentsa binakako txapelketan, noizko kontuak diren uda oso aigaro eta hortxe iraia urria inguru horretan edo itzuli zen Unai Laso berriz ere kantxetara, Aitor Arangurenekin jokatu zuen binakako txapelketa, azken unera arte gainera aukerekin izan ziren, maila ona eman zuen eta are hobea kontutan hartuta ze testu ingurutatik zetorren aurretik, buruz-burukoan ere zalantza batzuk bazeuden, baina ikusten genuen indarsu iritsi zitekeela, Bakaikoaren aurka nagusitasunez irabazi zuen, Jokini ere ligaxkan erraz irabazi zion eta ez erraz bakarrik, gainetik pasa eta maila ikusgarri bat emanez, gero ligaxkan erabat gainetik pasa zitzaien denei, final erdietan ere Zabalari nagusitasunez irabazi dio eta gaurkoan horixe. Finala falta izan zaio txapelketa borobiltzeko, baina benetan erakutsi du beste behin ere zen olako pilotaria den eta zen olako piztia den, batez ere txapelketa honetan zehar, askotan motivazioa mantentzea alako lesio baten ostean eta txapelketa batetik kanpo geratzean eta abar ez da erraza izaten. Unaik ordea lanean jarraitu du, oso langilea da badakigu, eta hori ere azpimarratu nahiko nuke. Hauxe beraz esan beharrekoa, Jokin Altunak bere 3. txapela irabazi du buruz buru, kasu honetan Aimar Olaizola historiako pilotaririk onenaren txapel bakarrera geratu da, pentsa, hurrengoa irabazten baldin badu Aimar Olaizola berdindu egingo luke Jokinek, ikeragarria mutil hau egiten ari dena, eta oraindik ere egiteko geratzen zaizkionak. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzu, bitartean ongi izan, agur!